Igandean, maiatzaren 18an, ospatu zen Trinitate edo Mendaur eguna. Igandeko eguraldi ederra lagun, Ituren, Arantzatik edo Sunbilatik ez ezik, Elgorriaga edo Zubietatik ere jende dexente joan zen Mendaurreko ermitara. Batzuk ben zentzutera, bertzeak ermitari irubira eman eta desio eskatzera, edo bertzerik gabe, mendira joatea gustatzen zaienak ere, probesten dute egun hori. Garai batean, egun horretan musika izaten zen Sunbilan ere, baina urteak dira, ohitur hori desagertu zela. Itxundin aldiz, oraindik musika izaten da. Arantzoko itzuliak aukera eman zuen Mendaurko kaixkora igotzeko ere, eta bertzetan joateko ohiturarik ez duten batzuk ere hurbildu ziren Mendaurrera, proba honen barrenean. Itxundarrek, goizean, Mendaurrera igo ondotik, eguerdian enbaltsetara jaitsi eta lagun artean bazkaldu zuten. Bazkaldu ondotik, Sebastian trikitilariak alaitu zuen atxaldea. Arratsaldean berriz, Itxungo plazan, dantzaldia izan zen.